Egun onurko. Goigoizetik zabiz, De Montre. Bueno, a ver. Zaintzak ipintzeko, ontxe konpartido berriro. Zuaz zaintzen dokumentoa. Eh? Eta agertuko zaizu olako mensaje bat. hm? Ikasle baten izan beharrean, ni izango naz hemen, edo kudeatzaile agertuko dut hemen. Eta hemen agertuko da dokumento bat, kasunetan ikono berde batekin. Vale? Klikatu bizu hor, eta segituan jongo zara ona. Vale? Horregin ondoren, hortik aurrera, dokumentu hau agertuko zaizu zeuri Driven compartidos conmigo. Eta horretan, agertuko da zaintzen dokumentu hori. Ez pauzu topaten hemen, dokumentu asko dituzulako, hemen goian, idatzita, zaintzak, agertuko dira zaintza hitza edo zaintz dauken guztiak, eta aukeratuko duzu hause. Bai? Espada, beti agertu behar da, ikono berde, honen moduko ikono batekin. Ze batzutan agertzen da, X bat, eta hori da Excel dokumento bat, eta da nik egindako kopia bat, Drive ez da bilenean, horren gainean, kopia bat, erabilizateko ordenadorea. Vale? Hori internet ez dagoenean. Bueno, behin zabaldu dokumentua, asunto oso erraza da, hemen ipintzen duzu izena, zein ordutan nahi duzun, ze talde dan, eta ze irakasgaia da. Eta gero, nahi zen ezkero ipini, notatxo bat, esan zer egin behar dan, nun egin behar duten, eta hori dana, egiten duzuna da, hiruren baten gainean, berdin dio, etorten zara ona, eta insertar komentario. Klikatzen duzu, eta hemen idazten duzu nahi duzuna. Emoten dau ez bakarrik distantzia hau hemen sartzen dana, testo luzia ipini alduzu bai. Eta orduan idazten duzu hor nahi duzuna, eta gero komentaremon, eta ja geratzen da hemen, triangulito txikitsu bat hor, eta gainean pasatzerakoan zaintzakuek ikusiko dabe zuk ipinitakoa. Vale? Nahi balin baduzu itxi dokumentoren bat, ze nahiko da, igual daukozu testo bat, ez dakinik, zetarako, zer nahi duzun, zuk deste dokumentu hori alduzu euki Drivean, zaintzak dagoen lekuan, dago karpeta bat. Eta gero dago zaintzetako materiala. Hementxe, alduzu ipini dokumentoa. Driveko dokumento bat. Edo, nahi baldin baduzu, ikasleekin konpartidu dokumentu hori, mensaje bat bitali, zeurei, esanez, dokumentu honekin egin behar duzue, torna asteleneko edo urrengo astelenean, urrengo martitzenean egin behar duzue hau, eta lana agindu, eta zaintzako hori esan, lan hori aginduta dagoela. Ez dakitu lertu duzun, espero baiet. Bueno, venga. Ondo segi pasatzen. Gero arte.